Eskerrik asko Kaxilda liburu dendari ere, berdea da More Berria liburua aurkezteko eta solasaldia giro baxuan egiteko aukera emateagatikan. Eta eskerrik asko gure bi solaskidei, Aitziber Aranberriri eta Nekane Zabalari, ba, gaur hona etortzeagatik, behaien greben inguruan ba informazioa emateko. Hirugarren solaskidea ni neu izango naiz, onitza hiruretan naiz, Argiako kazetaria eta berdea da More Berria liburuaren egilea. Emakumeak greban du izenburu gaur egingo dugun solasaldi honek. Izan ere azken aldian emakumeak kalean ikusten ari gara, borrokan ari dira. Emakume langileak haien lanbaldintzak hobetzeko eta prekariadia atzean usteko ahotsa altxatzen ari dira. Izan ere prekariadiak emakume arpegia dauka. Gaur hiru grebaren berri emango dugu hemen. Zuek esan ondo entzuten bada edo esan, Bai. Hiru grebaren berri emango dugu hemen, Gipuzkoako epaitegietako eta polizietxeetako garbitzaileek okerrezpanaiz 7 hilabete eta erdi daramatzate greban etenik gabe. Eta Gipuzkoako zarren egoitzetako langileek 51 egun gaur izango dira eta okerrezpan hau baita ere maiatzaren 10 arte orain ostiralean hasita, pasan ostiralean hasita ingo dute etenik gabeko greba aldia. Nekane Zabalak Hernaniko komisaria garbitzen du eta greban dago. Aitziber Aranberrik Donostiako Villa Sacramento zaharren egoitzan egiten du lan eta bera ere greban dago. Luxuzko solaskidea ditugu, puri-purian diren grebak kontatuko dizkigute beraiek. Horretan hasi aurretik, denboran atzera egingo dugu, 2017an bukatu zen greba luze baten kontakizuna egiteko. Uste dugu hori kontatzeak Aitziberren eta Nekaneren borrokak ulertzen lagunduko digula. 2017an bukatu zen greba hura Bizkaiko zaharren egoitzako langileek egindako izan zen. 378 egun luzatu zen greba hura. Eta langile borroka eta eraberian borroka feministaren eredu izan zen. Ela sindikatuak egidatu zuen borroka hura eta garbi zeukan liburu batean bildu nahi zuela. Garaipen sindikala eta emakumeen alduntze prozesua lau izetara zabaltzeko. Beraz, berdea da More Berria, Bizkaiko egoitzetako grabalarien testigantzak liburua, elkarlanen egindakoa da, Ela sindikatuaren Manu Robles Arangiz institutuaren eta Argiaren artean. Eta ez dut esan, baina gauza bera, gaurko solasaldia elkarlanean antolatu dugu. Ez da lehenengo aldia, halako elkarlan egiten dugula. 2017an Zuloan liburua argitaratu genuen, abiadura handiko trenari buruz, eta orduko hartan nire lankide Urko Apaolazak, Argiako lankide Urko Apaolazak egin zuen liburu hura. Eta besterik gabe hasiko gara pixka bat borroka hura ze izan zen kontatzen. 2016ko martxoan hasi zen greba hura, 378 egun iraun zituen eta ez zituzten egun guztiak segidan egin. Beraz kalkulatu behar dugu gutxi gora bera bi urte eskas iraun zuela borroka hark. Gerbalariak gerokultoreak ziren. Eta zer da gerokultore, ez? Hitz hori. Geriatriako laguntzaileen, zaharren zaintzaz eta osasunaz arduratzen diren langileen lanbidearen izen teknikoa da, gerokultore. Esanguratsua da izen teknikoa ia erabat ez ezaguna izatea eta ia beti zaintzaile hitza erabiltzea. Lanbidearen prestigio ahularen adierazgarri dela uste dugu. 378 egun horietan era guztietako protestak egin zituzten, manifestazioa Bilboko kaleetan, elkarretaratzeak Bizkaiko Foru Aldundiaren egoitzaren aurrean, belaontzian ibili ziren, piraguan ibili ziren, oinezko ibilaldiak egin zituzten, Bilboko Arriaga antzokian kanpaldia egin zuten,
eta haiei babesa eman nahi zieten guztiak ara gerturatu ziren. Bai jende anonimo eta jende ezaguna ere bai. Ehunka eta ehunka grebalari ziren, kalean toki nabarmena hartu zuten, borroka kalean egin zutelako. Eta era berean edabidetan ere leku hartu zuten. Asko kostata, baina esan dezakegu lortu zutela haien langatazka feminista sozializatzea. Zergatik esaten dugu gerra bat feminista izan zela, ez? Bizkaiko hau. Langileia guztiak emakumeak diren sektore bati buruz ari gara izketan, gutxi gora bera 85%. Sektore feminizatua eta prekarizatua da. Eta atzera eginda, hemendik datoz, ez? Sektore honetako langileak. Beraiei galdetzen badiezu zenbat irabazten duten, soldataren gai ateratzen badiezu, 2003 urte inguruan denek esaten zuten 600 €. 600 € zifra botatzen zuten, nik elkarrezketak egin ditudanean emakume hauekin, ezta? 2003 esan dut, 2003-2005 izan zen beraien lehenengo hitzarmena, eta hitzarmen horren bukaerarako esango dugu gutxi gora bera 900 € edo iritsi zirela, gutxi gora bera, ezta? 900 € kobratzea iritsi zirela. Urteko ordu kopuruak, lan ordu kopuruak behera egin du, pentsatu 1800 orduri buruz hitzeiten ari garela eta 1700 jaistea lortu zuten orduko hartan. Gaueko eta jaiegunetako lanaldiek gehigarria izango dute, gehigarriak izaten hasi ziren, horrek esan nahi du aurretik zeuzkatela. 20 minutuko atzedena izaten hasi ziren batzuk eta urteko lan egutegia antolatzen ere hasi ziren. Bosgarren hitzarmena, etorriko gara berriro 2016-ra. Beraiek esaten dute sektorea duintzeko ordua zela, ez? Orduko gara 2016 urtea. Patronala zur eta lur geratu zen, lehen negoziazio mahitik. Eskaerak ziren 1200 € soldata gutxienez, urtean 1582 lan ordu, baja garaian soldata 100 € kobratzea, igandeko plusak 32 €tik 57 € pasatzea. Bueno, bigarren negoziazio maila iritsi zen eta langileak altxa egin ziren. Pentsatu zuten han ez zegoela ezer egitekorik. Eta Soraya García da sektoreko langileak gaur egun ordezkari sindikala eta gaur egun liberatua. Berak ederki adierazten du liburuan, ez da, berak esaten du patronalak lortu du emakume izaera ematea borrokari. Zeren emakume gisa tratatzen gaituzte, ez langile gisa. Grebalariek soldata arrakala gainditzea eskatzen dute, beste hainbat sektore dutenaz gain ezer berezirik ez, pareko tratatzea baino. Negoziazio mailetan parean dituztenei ordea inoiz etzaile burutik pasa, emakume haiek eskatuko dizkietenik ekonomikoki independiente izateko moduko soldatak. Berriz atzera, 2009-2012, hirugarren hitzarmenaren garaia da. Orduan, patronalak susta aurpegia jarri zuen, soldata igoera eskakizuna entzun zuenean. Baina nolabait esateko, ulertzeko gai ziren, esango dugu, ezta? 600-900 € soldatetaz ari ginen. Bueno, hori ulergarria izan daiteke. Bosgarren hitzarmenean esan dugu 1200 € soldata edo gehiago. Esango dugu orduan jokoz kanpo gelditu zirela, ez? 1200 €? Zertaz ari zarete? Sindikatuak hobekuntza zehatzak eskatu dizkio patronalari, baina horrez gain, bosgarren honetan, sistema matxista eta patriarkalean harrapatutako emakumeen egoera bistaratzea lortzen da, ez? Bai, eta ez gaitezen aztu ze sektoretaz ari garen hitz egiten. Zaintza lanak egiten dituzte emakume hauek, eta ez da kasualitatea zaintza oinarri duen sektorian ia denak emakumeak izatea. Grebalariek beraiek esango digute, badirudi etxean egin arazi digutenaren luzapena dela.
hori elkarrizketetan bereiek horrela kontatzen zidaten. Gizarte matxista honek rol horixe eman die emakumei zaintza lanak bere gain hartzea, adenean balu bezala. Amorez eta doan egitea. Eta ara non, alako batean zaintza lanak ordaintzen dizkioten emakumeari, lan merkatuan sartu eta langile bihurtzen da. Ordaindu bai, baina gaizki. Egoitza horiek kudeatzen dituzten patronalen planetan ez daude soldata duinak, lanbaldintza duinak. Esan dugu, emakumeak dira langileak baino gehiago. Izatekotan ere zaintzaileak. Total, beti egin dutena egiteagatik diru pixka bat jasoko dute, senarraren soldataren osagarri. Ez ditut dikasmatu termino hauek. Hauek entzun dituzte emakume langile hauek. Bale, ez dezagun fokoa jarri patronalean bakarrik. Benetan beharrezkoa den lan bakarra zaintza da. Gizakiak derrigor behar du. Zaintza erdigunera ekartzeko alegin egin dute emakume hauek, eta neurri batean lortu dute. Bide horretan, patronalaz gain beste jomuga bat zuten eta interpelatu zuten, Bizkaiko Foru Aldundia. Grebalariek salatuko dute zerbitzu publikoak privatizatzeko hilduari heldu izana, eta bizitzan oinarrizkoa dena negoziazio iturri bihurtzen utzi izana. Ez zuten lortu Foru Aldundiarekin harremanetan jartzerik, Diputazioaren ustez gatazka enpresen eta langileen artekoa zelako. Beste puntu bat azpimarratzekoa, orain arte esan dugu langileek haien lanbaldintzako hobetzea eskatu zutela, ez? Greba luze honetan. Bada haien egoera hobetzeko eskatzeaz gain, OZEN adierazi zuten egoiliarrak etzeudela ondo zainduta. Protesta egin zuten zaharrek zaintza duina merezi zutelako eta langileen hobekuntzak eskatziaz gain, hobekuntzak esaten dugunean soldata, jaiegunetako plusa, hoe denak, lan esku gehiago eskatu zuten. Teknikoki esaten dena ratioak hori ez da, langile gehiago egoiliarrekin egoteko. Beraiek esaten dute ez, ondo zaindutako zaintzaileak, ondo zaindutako egoiliarrak. Lotura segituan ulertu zuten ez. Hori zen guri adierazi zigutena. Eta hain justu gertatu zen, dirutienez lotura hori oso ondo ulertu zutela greba horretan egoiliarren senideek. Eta greba garaian, babestu izeneko elkartea sortu zuten senide hauek. Hain zuzen grebalariak babesteko. Bale, esan dugu greba feminista, borroka feminista. Ahalduntze feminista baten lekuko izan gera greba honetan, esango dugu enpoderatze individual eta kolektibo bat ematen da. Neuk ezagutu ditut elkarrizketak egin ditudanean bi perfileko emakumeak. Batzuk ziren eskarmentu handiko emakumeak, ikusten zen langatazketan ohitutakoak ziren eta baita borroka feministetan ere. Alegia esango dugu sindikalismoan eta feminismoan zaildutako emakumeak zirela. Eta beste batzuk ez. Beste batzuk gaztea ziren, lanean hasi berriak, agian haien egoera laborala zolako kontzientziarik ez zaukaten, edo gutxi behintzat, eta batzuk ez ziren ez da feministak ere, beraiek aitortuta. Gero baziren helduak, agien hauek bazekiten zein egoeratan ari ziren lanean, baina burua altxatzeko indarrik ez zuten. Beldurra zeukaten lan agaltzeko, etxean semeala zituzten, asko dira bananduak, dibortziatuak, beti menpekoaren rola jokatu duten emakumeak ezagutu ditut. Zer esan nahi dugu alduntzea lortu dutela esaten dugunean? Ba, beldurra bazter batean utzi dutela, bazekiten galtzeko bazutela, borroka hartan, baina alare konturatu ziren isilik egotiak etziela zertarako balio. Kokoteraino zeuden, haien egoerarekin, esango dugu ausardiaz bete zirela, eta ausardiaz gain kontzientzia hartu zutela, beraien egoeraz. Ordura arte langileak bere lantokiko arazoak ditu buruan, lantoki esaten dugunean bere egoitzako arazoak ditu buruan, eta horiek konpondu nahi ditu, ezta?
ez da jabetzen alboan arazo berberak dituztela. Urrutiraoko egoitzetan beste hainbeste gertatzen dela. Eta arazoak ez dato zerutik. Zerbaitek eragindakoa dira. Gizarte eredu oso bat dago horratzean, ez? Egunero egoitzan ikusten duten zuzendariaz gain, aurrez aurre duten makinaria guztia ezagutzen hasiko dira emakume hauek. Ikasketa prozesu trinko bat izan zela bereientzat esango dugu, zesan dugu. 1718 egun eta gainera luzatu zen etenik gabe etzelako izan, ez? Orduan, ba imaginatu ia bi urtez, ba bueno, ze prozesu izan zuten emakume hauek. Eta alduntze kolektiboa, esan dugu alduntze individuala, ez da, pixka eta esan dugu nolako emakumeak ezagutu ditudan. Alduntze kolektiboari buruz esango dugu, pixka bat nire egoitzako arazuez kezkatzetik Bizkaia osoko sektoreko errealitate batera igaro zirela emakume hauek. Ela sindikatuak ordezkari sindikalen sare potentea osatu zuen. Ordezkari horiek elkar ezagutzen zuten aurreko urteetatik. Eta sare horretan lidergoa ordezkari sindikal emakumeek hartuko dute. Bai negoziazio mailetan, sindikatuko batzarretan, baina ez da beti ala izan. Gaia 1980ko hamarkadatik lantzen hasi nintzen libururako, garai hartako jendearekin egin dituen elkarrezketak, eta nire lehengo solaskide horiek gizonezkoa ziren. Sektorearen aldeko apustua egin zenean, eskarmentuko gizon sorta bat jarri zuten hor sektoreari tiraka hasteko. Urtea pasala, lidergo hartuko dute emakumeek, erabakiak hartuko dituzte, eta batik bat hori nabarmendu da azkenengo greba honetan, noski ez da azkenengo greban egin den gauza bat, baizik eta urte askotako evoluzioaren ondorena, baina nabarmen ikusi da 2016ko greba horretan. Eta, bueno, batekin baino gehiagokin gertatu zitzaidan, sutan jartzen dira emakume hauek sindikatuaren txotxongilo izan direla entzuten duten bakoitzean, ze entzun dute behin eta berriz. Eta, bueno, gai hori ateratzen die zuenean beregei sutan jartzen dira. A ber, liburaren egitura, bueno, pare bat gauzatxo esateko. Itzaurra dauka, Irantzu Barelaren itzaurra dauka, eta, bueno, gomendatzen dizuet irakurtzea, nik uste dut oso itzaurre potentea, interesgarria, eta bilotzetik egindakoa hor ondu duela libururako. Beste atal batean da injustu hasierakoa da, lehen esan dut, 1980ko hamarkadan hasi eta gaur arteko sektorearen bilakaera kontatzen da. Ariketa hori egin dugu uste dugulako ezinbestekoa dela 2016ko grebaren leherketa hori ulertzeko, ze bestela, bueno, ematen du ez dakit nondik atera dela horrelako greba bat, eta bueno, aurreko guztia ere jakin behar da. Eta hirugarren zatia, eta bera da importantena, 8 emakume grebalari ditugu hizketan, beraiek dira liburuko protagonistak, eta beraien erraietatik ezagutuko dugu greba. Greba hitz egiten dute, noski, baina beste gauza askotaz ere hitz egiten dute. Haien lantokietako egunerokoaz, zuzendaritzekin dituzten harremanak, lan eketsuaz, bai fisikoa eta bai psikologikoa, asko aipatzen dute, lan baldintzez, haien lanaren balore eskaxaz, lankideekin dituzten harremanak, eta ez gutxi etxetik dakartenaz ere hitz egiten dute elkarrizketetan. Bueno, niri iruditu zitzaizkidan 8 emakume oso ausartak eta kementsuak, inork zapaltzen usteko intentziorik ez dutenak, eta egindakoaz damutzen ez dianak. Hemen ez daukagu denboraik, ba beraien esanak jasotzeko eta kontatzeko, aurkezpen luzeagotan 8 testigantza jaso ditut, ez daukagu denborarik, pena ematen dit, baina bueno, bi aukeratu ditut, motx-motx kontatuko ditut, eta gero gure gaurko protagonistei emango diogu hitza. Ainhoa Menéndez Llamosas, hau da, ordezkari sindikala eta noski grebalaria, elkarrizketatu nuen horietako, emakume horietako bat. Momentu horretan ari ginen hitz egiten lanaren nekeaz, zaintza lanen gutxiespenaz, eta berak horrela kontatzen dit.
Kontatuko dizut lankide batekin, 21 urteko mutil batekin izan nuen elkarrizketa. Beraitak eraikuntza enpresa dauka eta eskulangile aritu da. Gihartzua da. Nikari. Zertan egiten zenuen lan? Eta berak, obran, nire lagunek barre egiten didate. Zeren esaten diet lan honedatik ateratzen naizenean nekatuago nagoela nire zaharrarekin lana egiten nuenean baino. Ez diate sinisten. Eta esaten didate, ipurtia garbitzen ari zara eta. Izorratuta ateratzen naiz. Batzuetan, fisioterapeutaren gana joan behar izaten dut. Eta nik esan nion, Ainhoak esaten dio mutiloni. Badakizu, segi kontatzen hau dena zure lagun batxiruloi? Eta jarraitzen du Ainhoak. Beste mutil bateko 26 urte ditu. Eta kirolaria da. Ark ere esaten du lehertuta ateratzen dela eta fisioterapeutaren gana joaten dela. Lan hau beti egin dugu emakumeok, sarri kobratu gabe. Inoiz kontatu ez den historia hau orain ari gara zabaltzen. Hori da Ainhoa, eta beste hau da Maribel, Maribel San Pedro Martínez. Eta gauza bera, hau ere ordezkari sindikala eta grebalaria. Bai, hori da. Eskatu nio pixka bat kontatzeko matxismoaren atzaparrak negoziazio mailetan nola agertzen diren, ezta? Nola justifika daitekeen soldata osagarrien kontu hori. Horri buruz ari ginen hitz egiten. Eta Maribelek esaten du. Agian egin dugun greba motagatik gehiago kosta zaigu. Eta jakina emakumeei ez zaigulako hainbeste kasurik egiten. Greban eta ez zaigulako hainbeste kasurik egiten, ez greban eta ez negoziazio mailetan. Guri esan zaizkiguna gizon bati esango balizkiote, altxa eta muturrekoa emango lioke parekoari. Mahai batzuetan egon naiz, eta emateko gogoz geratu naiz. Lerde kontuak entzutea egokitu zait. Beste horretan ez nintzen egon. Beste horretan, esaten du, beste negoziazio mahai horretan, ze negoziazio mahai bat famosa izan zen, ba patronaleko kide batek barrabilei eusteko keinua egin zuelako eta esaldia bota zuelako. Hemendik aterako dira zuen hobekuntzak. Hori elkarrizketa guztitan errepikatzen zidaten adibide hau. Eta Maribelek esaten du, adibide hori gogoratze hutsa, gorputzen halako ezina eta amorru ari zaitan eragiten. Uste dute gure soldata osagarria dela etxean. Gu ez goaz mahaira gure bizitza pribatuaz hitz egitera. Zuk ez dakizun norbait dudan ondoan ni mantentzeko edo nire burua mantentzen dudan. Mahaian hitzarmenaz hitz egiten dugu eta akordio batera heltzeko biltzen gara. Pertsonatik pertsonara hitz egin behar dugu, ez emakume eta ez gizon. Baina haiek emakumeari hitz egiten diote. Soldata osagarria duen emakumeari. Gizonaren keinuak oso umore txarrean jarri ninduen. Ez daukat zertan esan, baina ni bakarri bizi naiz. Eta nire burua mantentzen dut. Nire lanagatik ordaintzen didatea. Ez emakumea edo gizona izateagatik. Bueno, horako kontakizunak, ba, asko aurkituko dituzuen liburuan. Eta kito, Bizkaitik Gipuzkoara egingo dugu salto. Bestela luzatuko naiz. Gipuzkoara egingo dugu salto eta bukatutako gatazka batetik, ba, oraindik puri-purian dauden bi gatazkatara egingo dugu salto. Ba, Gipuzkoako erresidentzietako grebara joko dugu, hemen nero duan Aitziberraren berri, eta pixka bat behera kontatuko digu zertan den greba hau. Sarrera bat egingo dut, Aitziberraren berri bera usurbildarra da, Gipuzkoako egoitzetako langilea, gerokultorea. Donostiako Ategorrietako Villa Sacramento egoitzan egiten du lan, eguneko zentroan. Domus Bi enpresa multinazionalak kudeatzen du egoitza hori. Duela dozena bat urte hasi zen sektore hortan lanean eta lanpostu finkoa lortu zuen lortu eta segituan afiliatu zen ELA sindikatura. Bera lanean hasi zanean lankideak greban zeuden garai hartan. Eta orduan berak esaten du orduan argi ikusi zuela borrokatu gabe ez zutela inoiz aurrera egingo.
duela lau urtez geroztik ordezkari sindikala da. Eta pentsatzen dute hemen Donostiar batzuk egongo zaretela, martxoaren 8an Bulebarreko kioskoan hitz hartu zuen berak. Lehenengo aldia zen jendaurrean hala hitz egiten zuela. Eta berak aitortu digu eskuko dardara gelditzerik etzula lortu, oso urduri zegoelako. Han geundenok ziur gaude haren ahots kementsua hemendik ere entzun zela. Ez dakit gogoan duzuen, baina ama zineten akordatuko zeate. Eta, bero, galdera batzu prestatuta dauzkagu eta poliki-poliki jungo gea gaia lantzen. Pixkako katzeko, iazko irailean hasi zineten greban, Gipuzkoako egoitzetako gerokultoreak, garbitzaileak eta erizainak ere bai. Lehen esan dugu, 51 egun greban egin dituzue. Bueno, lehenengo aldera zer modu zaudete? Bueno, ondo, indartzu, baina, bueno, gora berakin gaude, baina, uste dut, indartzu eskatze dugu nahi uste ez dela astakeri bat, eta gu seguru gaude, lortuko dugula eskatze dugu nahi. Esperantzakin mintza. Esperantzakin, ez da trabajartze eskiguen, gutxengo zerbitzuak, eguneko 70-80 dazkau, baina alare, indartxu eta, bueno, bukera ino. Nekatutare bai. Nekatutare bai, bai. Gainan guk ez dugu, nekanek eta indefinidua dake, baina guk gelditu itegea, egun batzuk ite ditugu, eta, bai, nekatzea, baina... Eusteko prest. Eusteko prest, bai. Eta irabaziko dugu du deia. 2000 eta, nik hemen ondo baldin badukat, 2017tik zuen lan hitzarmena geldiri dago, eta... Probintzi hitzarmena 2010an agortu zen. Eta gero genituen enpresa hitzarmenak. Hori da. Eta 2017tik negoziatu gabe dago. Bueno, baina 2017an eratu behar zen, baina etxean negoziazioik izan, eta bierte ez. Geldik egon zen, erabaki genuen arte, greba ino genuela. Eta zer da eskatzen dezutena? Zein dia zuen eskake zuenak eta horrein dilortu ez ditu zuenak? Alde batetik nahi dugu enpresa hitzarmena eta provintzi hitzarmena bila batea firmatzia, sinatzia. Firma bikoitza izatia. Eta, klaro, 17 eta 18 sartzia. Patronalak... bi urte horie izoztuta utzi nahi dit. Eta beste aldetik eskatzen duguna da lanaldi mugagabea eta lanaldi osoak eta kontratu mugagabeak langileentzako. Horrek ekarriko lukena da sektorearen estabilizazioa, plantillaren 10-15%-eko igoera bat, eta horrek noski zerbitzuaren kalitatea igoko luke, eta lanpostua prekarizazioa bukatu. Ze gila da, bueno, lanpostu finkoa dakauna, kezain beste baino, eventualak eta, bueno, azkaten kontratuak eta oso prekarioa dia, rotazio asko egiten dituzte, daude hilabete batzuk leku batian, gero beste eta juten dia, rotazioik eragarria, orduan, lanaldi osuekin, eta mugagabeekin, azkenean, estabilizatu molitzake sektoria. Eskatza duna baita ere da soldata igoera. Lau urtetan IPC-a eta 1,8%. Lau urtean baratuta. Eta horrekin, soldata arrakala murriztu nahi deu. Ze gizonezko titulazio gabeko azpikontratatua baina 1,30% gutxiago irabazte deu. Gutxi gora bera urtean, 6.000-7.000 euro gutxio. Orduan, soldata igoera horrekin ere, soldata arrakala gutxitu nahi deu, pixkanaka. Baitaren eskatze duguna da, jaiegun eta igandetako plusak igotzia. Ze sektore honetan, urtean 365 egun egiten dira lana. Egun guztitan egiten da lana. Egun 1582 ordu sartu behar ditugu urtean,
Baino, hiru ape horiek, hiru egun horiek, 21 ordu horiek gehiago sartu behar ditugu, gero urtean zehar behar ditugunean eskatzeko. Eta gero deskansua. Deskansua, 20 minutuko atxeden aldia dakau, eta 10 minutu bai ordaintzen dizkigute, baina 10 minutu ez. Guk 7 ordu pasatzen ditugu lantokian, baina 7 ordu ez digute kontatzen. Kontatzen digute 6 ordu eta 50 minutu. Hartu ezakazue atxedena, baina... Bai, 20 minutuko atxedena dakau. Baimena dakazue hartzeko, baina... Baina hori da. 10 minutu enpresak pagatzen ordaintzen dugu, baina beste 10 minutu ez. Eta hori da eskatzen da, bati bat. Bale, sindikatu lan baldintzak patronalekin negoziatu behar dituzue. Baina, bueno, esango dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak baduela ardura, ezta? Galdetu nahi nizun, ba, bueno, zein den bere jarrera, ze harreman duzuen, badaukazue ze kontatua, pixka nahiko nuke, bai, nahiz eta hilabete batzu lehenago gertatuak eta direna, bueno, hor kokatzea gaia eta harreman hori pixka bat kontatzia. Bai, bai, negoziak eta patronalarekin egiten da. Baino, finantziazioa azkenean diputazioa daka, foru aldundian eskutan dago. Bueno, publikoki esan da eta komunikabideetan ateara da, aurreakordio batera iritsi izan patronalakin, iritsi ginen. Baino, gero atzera botazun diputazioa. Ez zuen finantzak eta jarri, eta gainera, bueno, bueno, negia da, behaiek markatu zutela bidea, bueno, zuek lehenengo adostu patronalarekin, eta, bueno, gero adosten dezutenean, ba, egongo da finantzazioa. Lortu zan, baino, nunbait, uste baino garesti batea zitzaien, akordioa. Eta juntzania, bueno, ja, egia da baitare, momentu ero bazakitela nola zihoan negoziazioa eta aurreko akordioa lortu zanean aldundiak, bueno, etzun onartu eta gainera esan zuen publikoki proposamen unilateral bat zala. Ez zala akordioa, berez patronalarekin lortutako akordio bat zanean. Eta orduan hori hola izoztuta dago. Eta hortxe dago. Hortxe geldi gaude. Hori da, bueno, momentuan dagoen harreman izoztua esango dugu. Hori da, hor gelditu gaude. Hori da daukazuten. Eta guain ba hori. Hor geldituta dago, konfliktuan hor gaude. Hori askatu zai. Zai. Justu gai honekin lotuta, ez? Galdetu nahi nizun hori, zaharren egoitzak beste modu batez gestionatu beharko lirateke uste aldu zuen, ezta? Privatizazioak hor, kaltea, ez, oentxe kontatu dezuna, ez? Privatizazioan horrela egiten duen joera horrek, gero zuen lana prekariedadean, ez? Bai, azken finean da, zerbitzu publiko bat, eskaintzen dana, baino gestioa enpresa pribatuak eramaten du. Gara, enpresa pribatuak irabaziak izan behar ditu. Dudik gabe. Ba bai, aldatu inbarko litzake. Aldatu inbarko litzake. Azteko, guk sensazioa da, bertan guk barren neotegea, gulanean neotegea. Diputazioak ez dakala inungo jarraipenik, ez nola eramaten dan gestio hori. Ez da inungo jarraipeniko, hain bai, greban bai. Greban, importazaiena da, egoiliarren ongizatea, oso bain greban bai, baino, klaro, greban ez gaudenian ere, Bizkaian da esan dezun berdin-berdina da. Azkenian ez gehirizten, jende gutxi gaude, denak ondo hartatzeko, eta ordu netzaile bat ere inporta. Osea, sentzazioa da aurrez olako kezkak edo, ez, bai langileen aldetik, eta zure sentzazioa da ez da hola hor interpelazioik edo kezkarik, eta greba garaian batiko eta egoiliarrekiko kezka dukatela. Bai, esaten dute publikoki. Maite Peñak esan zuen, batzar nagusitan, egoiliarrak ongizatea greban, bai.
Greban, baino greban bakarrik ez. Urte osoan, osea, bueno. Baino gauden pertsonalekin egia da gainea, gero eta dependentzia altuko egoiarrak etortzen diala, ba azkenean bizitxaropena luzegua da, etxean gehiago dioteia, eta ia etortzen dianean ja horrelako zerbitzu batea egoitzara, normalean ja ba, behar batzu dituzte eta behar fisikoak eta beste mota bateko behar handia dituzte. Orduan, egunetik egunea, osea, ikustea, urtetik urtea, gero eta dependentzia maila altua da hola. Orduan, naro, zea berdinakin, pertsonal berdinakin, langile berdinakin, lan gehiago egin behar da. Hori izan dezula, Bizkaian komentatu dugu gaina babestu izeneko elkartea sortu zala, uste teneren gualdia zala, holako elkarte bat, hola formalki hola sortzen zala, grebalariak babesteko. Justu aurreko grebetan, ez 2016 hortan baizik eta aurrekotan, ba, grebetan zaharrak abandonatzea eta leporatzen zitzaien grebalariei, hori ba, oso tipikoa zen, edo behintzat niri elkarrezketetan hori asko komentatzen zidaten. Orain ematen du azkeneko honetan Bizkaiko horretan ba, aldaketa bat sumatu dutela, ez? Langileek eta esaten zuten, bueno, ba, bai egoiliarrak eta bai egoiliarren senideak eta jarrera aldaketa bat grebalariekiko. Zuek nolako harremana bizi dezue egoiliarrekin eta senideekin greban zaudetela? Egoiliarrek ulertzen dute, ze ikusten dute zer da. Egunerokoa behiek bizitzen dute nola ibiltzean. Normalia. Senideakin, bueno, hain arte egia da, bai, gupire sensazioa euki deula, aurreko horregetan euki deula sensazioa. Ba, klaro, zuek rebaite zue eta hor daude. Baina egia da, azken guain, hasi diala mugitzen, senideak. Hasi dia elkartzen, hasi dia zentru desberdinetakoak elkartzen, elkar ezagutzen, babesturekin harremanetan jarri dira. Eta badakigu guri babesa ematen nahi zaizkigula. Badakigu egun urrungo egunetako aste honetan edo urrungoan edo prentsaurreko bat ematekoa diala, guri babesa adieraziz eta diputazioa interpelatuz gatazka hau konpontzeko ia zerbait egiten duen eta bai egia da orain sentitzen dula babes hori, ez? Greba aurrea dijoan neurrian. Eta gizartearen aldetik, esan dugu senideak eta egoiliarrak, gizartearen aldetik, bueno, ze jarrera sumaten duzue, beti, hain naiz, Bizkaikoa bakit oso bai, izan zara hura, baina... Bueno, hemen esain beste nik uste. Gizartearen aldetik edo lagunak, ingurunea, ez dakit, ze... Azkenean, jo, zaintza lana beti, nola, emakumeekin izan ditugun, eta beti xilpian, beti... rekonozitu gabe eta inbiartzan gauza bazan, nik uste dugu goindikan gizarteko oso barneratuta dakala eta ez dula ikusten zelan ite dugu. Eta bai, beharkit Bizkaian ikeragarrizko oihartzuna izan zula, hemen ez detuztein beste, pixkanaka saiatzen aigea gure, zabaltzia eta ikustia eta bai, eta aber, lortzen dugu. Zer gehiago, abai, justu Bizkaiko aipatu dugu eta zuentzat eredu izan da Bizkaikoa, bai, begiratzen dio zuen, hortaz hitz egiten duzue, zuen artean komentatzen duzue. Bai, azkenean esan bezala ikeragarrezko jartzuna izan zuen, kalian asko ikusi zian, gure jun izan ginen, behin baino gehiota manifestazio bat edo bestea, eta ikuste zan ze bajende muitze zuten, eta, bueno, kamiseta berdiak azkenean, ja identifikatuta zeuden. Eta bai, guretzako bai dela referente bat pixka. Pixka taldatuz, zer da zuen lanaren okerrena? Kontatu... Gure lanan okerrena, bueno, bat lan fizikoa eta psikologikoa, da? Lan fiziko oso gorra da. Gora, zu, lehenago komentatzen nahi zinean bezala
obran, baina nekatu goateatzen diela, fizikoki oso lan gogorra da, psikologikoki ere bai, azkenean pertsonekin naizela nian. Pertsona kartatu behar dituzu, eta bakoitza bere beharra dituzte, eta gero gainea, ba, pertsonal falta baldin badu, ba, azkenean, gure hitz erabiliena da itxoin pixka, orain ezin den, itxoin pixka, da, hitz erabiliena. Ze ez gehi iristen denea, eta ba, azkenean, ba, Lehen esan duzu, dependentzia handia. Egunetik egunea, dependentzia handia dago. Hori asko komentatzen dizut, eh? Bai. Alde handia dago, alde handia. Bai, ni amabi, guain dela amabi urte hasen mitzanetik, ikera garri, gu, planta bat genuen, ia bat, erabat, independientia ziana. Eta gaur egun ez planta hori, ja, dependientia dira. Gaur egun independientiak oso gutxi etortzen dira. Gero, claro. Lan karga ikeragarria da eta hilo egiten da. Personal berdinekin ba azkenean ez etzea iriste. Gero, bai, beste bat komenta, nola esate zenean, dobleteak eta tripleteak eta itunak eta zenbait. Hor, badaukazu baita, bai, da, lan, bai, finkoa dakaunak ez normalian, baina, bai, eventuala dianak azkenean, unian batzutan, nire zenturan ez, dobletiak bai, osea, dialdiz juten dianak, baina, tripletiak ez, baina, zentru batzutan badao, hiru aldiz. Bakutu zer dan hori, bai, zenit dobletiak. Bakutu ja igual, claro, lankarga gehiena dago, goizian jaikitzen dituzunean, eta gozai garbitu, eta gozari ja eman, eta gero oihatzean. Eta ba, batzuk egiten dutena da, goizian jun amarterdik arte, zortzitatik amarterdik arte, eta gero igual arratsaldeko turno osua. Iruretatik amarreta. Bi aldiz juten dira egoitzara. Eta gainea da, lankarga fizikoki behintzat gogorrena da momentuan. Ba, goizian jaikitzea, erlojuz kontrabiltzegea, ze jaiki behar dituzu, jaiki, garbitu, jantzi, horraztu, txukundu, apain, osea, dena, eta gasa eraman, komedorea eraman, ba, 8 minututan, 8. Bueno, eta hoi ez baldin badakate laguntza teknikoan biharrikan, ze batzuk, gruak inaltza berdia, ezin dutelako berek aguz altza. Tenbora markatuta dakar. Bai, ziaro. Adibidez, kasu hortan 8 minutu da. Bueno, bat ez besteko bat, bueno, gutxi gara bueno, bat. Ba, edo, baino, bai, bai, iritsi izan, 8 minutu. Bai, zuk esan da, gero eta okerrago zabiltzatela, zuk dozena bat urte egin dituzu lan honetan, eta ez zauk esaten zen dut, eta hori esaten dezu ez, karga gora indula. Kontatu zure esperientzia Villa Sacramenton, esan nahi, dakazulako perspektiba urte batzutakoa ez, eta zenbateaino gauza badak gaur egunia nola zeaten, baina zuk nola aldaketa hori ez, edo bintzat evoluzio ikustezun txarrea, lehen hobeto zen duten, ez guk ez dakiu, lehen igual antzeko zan, edo batzutan esaten duzu, igual ba, garai hobiagoak izan diala, edo. Ni nere sentsazioa da lehen, no, hasi ni hasi nitzanean, bai bazan karga, baina etzan egin beste. Nik uste jende gehiago baino zan, orain ajustatzen du dena, esan deten ez dela, ba, goizeko 8:00-tik 10:30 etorri berdezu, gari batean 11 eta etortzen zean, baina konturatu zean, ordu erdioi, ja zan gehiegi bezala, sobrantzeon, ja, lan gogorrena bukatu da, orduan, 10:30 arte gutxitu zuen. Eta dena ajustatu zuten hainbeste, nik uste personala gutxitu intzan, eta gero guk lan gehiago jarri zeiskiguten. Ba, garai batean adibidez, behaiekin ekintzak ez genitu egiten, ba, gimnasia, eta gaur egun egin behar ditugu. Azkenean da, personala pixkat murritzago da, eta gaina lan gehiago. Garai batean, ez dakite, erropa ez genuen banatzen geletan. Labanderiko
jendeak egiten zuen. Gaur egun, gerokultoriak egiten du. Gero lan, lehen osan duguna, azkenean dependentzi altugua, ba, azkenean jaikitzeko gehiago kostatzen zaie, jaten emanin berdiezu, azkenean da lan karga, sensazioa da, jende gutxi jokin eta gainea lan gehiago egin behar. Eta gainea izan da, bueno, gure nire kasuan, gure enpresan kasuan, ni 12 urtetan hirugarren, hau da, hirugarren enpresa. Osea, saldite gaituzte eta da enpresa saldatzenean ja ikustezu aidiala. Murrizten da murrizten. Okerrea. Mhm. Azkeno galdera, lehen komentatu duzu, baina zaintza lanak egiten dituzuela eta aipatu duzu, zuek benetan gutxietzia sentitzen zate ez lantokia bakarrik, ba, esan pixkat gizarteari begira, bai. Egiten dezuten lana, eta... Bai, azkenean, lehen osan duena da lan bat indan abeti, ba, isilpia, remuneratu gabe noski, rekonozitu gabe. Oain, profesionalizatuta da honian pixkat, gaina, dao, prekarizatuta, zeharo, lankarga handiakin, gaizki ordainduta. Gaizki ordainduta, eta oraindik baina ez dute rekonozitzen, osea, ez dute rekonozitzen. Ez da rekonozitzen, bueno, ez dute eta ez da rekonozitzen ikustet gizartean. Ez da bat ere rekonozitzen. Bueno, ba eskerrik asko aitzi ber. Sí. Zure eta saltengo deu. Ekane Zabala, Bilabonatarra, Andoainen bizi dana, Hernaniko komisarian garbiketa lanak egiten ditu, Garbialdi enpresak dauka kontratatuta, duela 23 urte hasi zen lan horretan, eta 16 bat urte lanpostu finkoekin. Hori da. Eta... Bai, hori da. Gutxi gora bera, hori da, 30 bat langile zeate greban bai. Zaudetenak. Oso talde txikila dira, bai. Komisaritan eta epaitegitan lanian nahi dianak, kopuru behare oso murritza da. Eta irailaren 19-tik aurrera greban. Lehenengo galdera berdina zan, zemo zaudeten, eta oker ezpan horren notizio oso onak ere ez dauzkatzuen, eiko triste torri zea, ba, hoxe, aber zer modu zaudeten. Bueno, ba, gaur jungea esperantzakin ez dizut esango, ze beti beldurra zaude. Baina, bueno, beti da, eta esperantza txiki bat, da, bueno, ba, eta izan da, berdina, eskaera berdina indigue. Epaitegietako pixka aldatua, baina ba, bakar-bakarrikan leno IPC 2018 ez zuen ordaindu nahi, eta guain hor jarri due IPC, eta beste ondorengo hiru urtetan jarri du IPC, baina eskaintza leno zaukena jetxin dira. Orduan, ia berdinien utzi dira. Estrategia aldatu du, baina berdina, eskaintza berdina. Eta guri horrez ez du ikutxurein. Eta... Olakotan kolpiatzen dira. Ipurdi du, bueno, esate dizut, pentsatuta jutezera ez dezula aterako eta segin behar dela, hori ez dakau dudika, baina ba, bai, ematen dizu, oen beste bi aste hon behar zu, ba, venga, mobilizatu behar deu, prestatu behar dira, noa, zatu, eta bai, pixkatu bai, justu, gaur topatu bai, dugun hori, bai. Bueno, esan dugun bezala, elkarrezketa dakau gora etortzeko, ez? Bai, bai, bai. Perpatuta etorria, perpatuta. Eta, bueno, greba luze, esan dezuna, ez? Eta esan dezu, utzin bertzaiera, baina nola eusten zaio. Ba, bueno, zeboek komentatu izan dezu, ez? Emakumeen arteko elkartasunan bidez... bai, oso, pues, gaur bezala izan da, bueno, basi eran etxi, eta bat azta joet, eta zizu, bueno, gero ja urrungo pausua da, bueno, venga. Ez zindu guain atzea gota, ja eskaera inda dakau, eta horri utzin bertzaio, eta animatzea elkarri, eta beste ikizto, entartu eta... Eta tira. Aurrun arte, bai. Bai. Bueno, esan deu, hogeita hamar greban zaudetenak, zelan egiten duzuek? Ze gaina egia zaten, epaitegiak eta komisariak.
Bai, zein da zuen lana? A ber, ni komisari naitzen ez. Komisarikoa izatea, edifizio guztia, goitik beraino, tokatzen zaigu, garbitzailea tokatzen hiru kontadia adibidez. Eta gaude, bi garbitzaile gaude, baina bi garbitzaile gaude barruko guztia egiteko eta kotxe guztik. Eta furgonetak eta ibiltzaioen traste guzti garbitzeko. Lehen garai batien bi oteginan, barrunen bakarrikan. Osea, bi barrunen jornada osoekin eta kotxia garbitzen beste bat kanpoan. Baina hemen murrizketak egiten nahi dira, orduan ba, jubilatzen nahi dian bezalaxe, ba, gurianek jornada erdi bat kendu dituen. Eta jornada erdi bat kentzen duen, baina metro berdina dazkazu garbitzeko, osea, eta lana gorra da. Oso gorra da, osea, aitzegea mopa eta fregona industrialakin lanian, karga duke, asko zikintzean tokik dira, ze sukaldiak eba daude, aldagelak eba daude, komunak asko daude, azulejok eta depila daude, eta gero estra guztike exigitu itzizkizu egitea. Osea, egunero inbehar da dena pasareazu, baina gero aparte, mantenimentu bat inbehar da, eta mantenimentu horrek esan nahi du, planta bakoitzean dauden komunetako azulejo guztik hartiko egitea behar dira, aldagelatan dauden guztik, osea, asko da, garbitasuna, baina zentzu guztita, maia guztik, ordenadore guztik, tekladuk, lurrak, sukaldia, tailer mekaniko bate bada hau, aldagelak daude, takila pila daude, komunak handi dira, dutxakin. Garbiketa klase danak? Eta gero dago, detenitun zona bat dala, eta han daude, kalagozuak, gero ba, bogatu nungela, ertzaina gotean tokila, hoi dena. Metro mordoska bat. Eta zer da zuek eskatzen dezutena? Zein dia zuek egin dituzuen eskakizunak? Bueno, hasiera batean gehiago zian, baina gero murriztan joan behar izan dut dut, ez gara ikustezan ja estutzen garen hasi beharra zuela gauza batzuk entzen, eta bueno, hasiera-hasieratik jundian eskatzen izan da, gure enpresa garbialdik dauzkan kale garbitzaileekin, ba, daukan soldata arrakala berdintzia. Osa, gure enpresa garbialdik dauzka kale garbitzaileak, eta gero, ba, guztela komisaldi eta epaitegitan, bueno, barrunen aitzegean garbitzaileak, edifizio eta lokaletan aitzegean garbitzaileak. Eta soldata arrakala hori, zenbatekoa dan jakiteko, bueno, ba, konparaketa egin dena da, ba, garbitzaile baten oinarrizko soldata hartu, gure oinarrizko soldata hartu, eta bertan diferentzia ateratzea, ba, komisaldegietako garbitzaileena 113 da, eta epaitegitako garbitzaileena berriz 107. Den, konparaketa hortan, kale garbitzaileako horretzituen plusak ez ditugu kontutan hartzen ezertako. Bakar-bakarrik oinarrizko soldatan zijatzea. Diferentzia bera. Paiketako garbitzailea gutxixo dakegu baino, eta gu, ba, bueno, urte gu gehi jotan egon geha mobilizatu gabe, eta asko ze igoeraik ez dugu izan. Osa, hamar urtetan gaude, inungo igoeraik gabe, ez da IPZ-ea ez dugu gara. Orduan, zuek eskatzen dezutena da hori da, ez? Horrekin parekatzen zete, kalian nahi dira garbitzen, eta eskatzen dezutena da parekatu beharko. Oinarrizko soldatan berdintzea, guk azkenean lana garbitzailea geha, eta biak ere garbitzailea. Genean lana berdinek uste dugu, gure mopata fregona industria dakin aitze gala nian, beak aitze dira baita ere, ba, bueno, zele makinari jakin, baina lana berdina da. Eskatzen da, kale garbitzaileak gehienak izunezkoa dira. Eta barrunen aitzeganak garbitzen, illa denak emakumezkoa dira. Guk diferentzia ikuste dugu, generoan diferentzia dala. Behaiek zesatizu. Alegia, zuk, ez, zan dezun bezala, parekatzen nahi dugu. Bestelako argumentuak ikusten soldatako. Osa, ez du, behak ez du ikusi dugu nahi, ez du konparatzen, ez du onartzen soldatarrak adik nago honetan. Justu hori komentatu nahi nizun da esan dezu, bai, eta zeuk esan da, lehen dakaritzan ere izan zineten, ez? Gaitzen duten olako, bueno, gai horrekin dututa, ez? Kontatu zer gaitzen duten, ze asmokin. Ba, egaro, lehen dakaritza junginan, ze, klaro, askotan entzut jau, Urkullu jaunai, ba, berdintasunan alde da hola, eta feminismoakin ere bai, eta zean, eta, bueno, guk ikustatu gure berdintasunik ez duela ikusten, eta betxatu genuen, ba, lehen dakaritzan aurrea presentatzia, ba, kale garbitzaileen trajea jantzi eta bizarra jantzita. Baina, bueno, hemen ikustez du, berdin-berdin segitzeula, eta ez dula ezotako balio izan du. Bueno, baina juntzen jaten zuen. Bai, junginean. Gaia garbi jarri zen dutela. Bai, aia ziren duen, bai. Baina, berdin segitzeu du.
Ez du gari egiten. Gutxieneko zerbitzuak. Bai. Egokiak. Behantzako bai. Zuretzako ez. Ze porzentajetan zabiltzate, o ze nola. Bueno, ez da, porzentajia da. Porzentajia, ba, dena da, kaleko imagina. Sarrerako komuna dazkauk, kaleak juten jendia, ba, denuntzila jartzea eta juten jendian zako, komuna ikitia jumorizate dugu astelenero, tostogunero. Eta jarri behar du papera, jaboia, dena, ose, ez horre gertatuko ezpaldiz bezala. Sarrerako jola ez dugu garbitzen, eta bueno, hor bai, ja, hautsa pixkat eta bla bada. Baina hasiera batean bakar-bakarrik komunek itxea jute ginen. Eta gero, bueno, ba, barrunen zikinak erotak gehiago, handi pixkatea jarri zuen beste zerbitzu minimo gehiago. Hait jazian, ama osteunetik behin, jumerren duen ba, barruko komun guztik garbitza. Eta gero aldakelak, baita ere, garbitu behatu. Eta gero, bueno, eta kalabozuak izan duzian hasieratik. Osea, kalabozok garbitza jumer deu, detenitua daun bakoitzean. Osea, illa egunero. Osa, esatik zuen, jute mani maia, konzentrazio batean, segurion, bukatze danean konzentrazioa, jumper dola kalabaza garbitzea. O bestela, lehenagotikan badakigu bezperan abixetuta, eta lehenagotik jumper dut bitia, eta gero konzentrazioa. Osa, egunero da hori. Eta, bueno, pues, dena eske, han gertat, guri gertatzen zaiguna da, ez da ikusten. Osa, barrukoak sufritza du, klaro, zikina da holako. Baina jendiak ez dakian jendia nola da hon, eta ez da kanpoa ikusten, orduan hortxe gelditza. Dio, gure ez geha gehiagi, hor gabiltza egunero, osea, zazpila betian egunero gabe batetik bestea, baina ez da publikatzen, ez da interesatzen azaltzia. Eta gaina esan zen unez, hor otzailean olako dekretu bat, zerbitzu minimo eta zeigala, olako dekretu bat atea zala esan ez, ba, goiti bera garbituko ziala, eta bueno, ez nahi duen bai, egual emateko anekdota badala, baina bueno, ura nola bizi izan zenuten, nola sentitu zenuten, eta nola intzen duten batzar bat, eta olako kolpia nolakoak izatean, ez? Ba, horrek humilatzen zaitu pila bat. Osa, izan zen bost hilabete greban, ja oso zikina zen komisaria. Eta, klaro, ez da bertatzea, ba, behake asko kejatze dira, eta, klaro, kejatze dian bezala, ba, behak defentsa bezala jartzugu zerbitzu minimo gehiago. Eta horren izan duzen, bosgarren hilabetean jarri ziguen mezu bat, inbaren nula, limpieza extraordinaria da. Osa, komisaria goiti beraino dena garbitu behar den duen. Ba, jegun ginean, urren ginean, denok, ba, hoxe, esatu izun, burumakur, garbitzea, zer gaina sartzezea eta jende guzti azte zaizu galdezka, baina ze, jas izaten lanean, ez, behartu gaitu etortzea, eta baina nola, ba, bai, hola. Eta gero garbitzen nahi ginela etorri zitzaigun Eusko Jaurlaritzako tipo bat, kontrolatzea, aber, onde ginen garbitzen, aberte nahi ginen garbitzen. Eta gaina esan zigun, ez baldin bagenuen bukatzen egun batean, ba, burrego ginen jumarko genula bukatzea, osea, dena garbitzea. Eta hango ofizinako langile bati esan zion, are gelditu behartzula, komisaria gelditu behartzula garbituta, irailean 18 zen bezalaxi. Bueno, izan duzen leherrin da, denok, baina gero iluntzian behatzen izan genuen asamblea, eta egile esan, han bai pixkat animuak altxeta junginan gero etxeaz ikustez, anan inorretzeon lanea bueltatzeko prest. Osa, pasaren uneunakin, denak oso garbizaken, osea, bukaer hartu ere segiko genula. Ez genula barkatuko ia, osea, parretzen ebizitza izkugula, bruti bera, zan, dea nahi duena, osea, eske, hola segi genezake, gero esaten duen luzatu itxe diala gara bat, nola ez dira luzatuko gara bat. Eske, hola, egon genizke beste urte bat, eta gaina, guain aste baldin badia, beldurrez gaudere bai, kexatzen asteko ere, ze berriro esaten baldin maigua, limpiazia estarroinari bat ikia juteko, berriro utxetik astezea. Gezu bai duzera gero, gua garbitu eta handikan bi egunea jutezea zerbitzu minimoak itxeat ikustezu ematula ez dela ezer pasa. Osa, zure bost hilabeteko greba zerotik hasi behazula berriro. Hori da, humilazio bat, baina... Osa, dazke arma guztik. Irabazteko. Bueno, ba, urreko badera justu zen, zuen kasuen Artura Jaurlaritzaren adalako. Nolako harremana detailen bat edo kontatu duzu, baina... Ez dugu bilera ikizan, eh?
ez da kasu, ez da kasu, saiatu gea bilera, bueno, sindikatu eta saiatu da, eta, ke bat, ez da bilera ikizan. Eta, bueno, gaina Jaurlaritzak esatu, ba, honek esan du, eta xe, pues, hoi da, azkenean, enpresa eta gure hartuko gauza, ba, beak esku garritzitu eta ez di joa behakin. Aurreko batean entzun izun esaten, bai batzuk egin dezake greba, beste batzuk ezin dute egin, ez? Zein dira greba egin ezin duten hori batzuek esaten ez zuten nire? Ba, horiek ez, horiek oso zailak, ba, gure ondoren sartzen nahi dan jende guztia hau. Osea, kurte batzu damakizkigunak eta, bueno, bai, dakauna lanpustu finko bat, bueno, ba, guk azkenean, badakau horre bai antiguedade bat, eta horrekin, ba, bueno, ja, baina guain sartze dan jendia, sartzeitu behar, gurean adibidez, guain jornan ni sartu da nada, eske gurean jornadarri bat enduzi guain, eta jatzuen pentsatzen sartzea beste inor. Baina gehi gertatu zen, aldagelatan intzuen obra bat, eta jarri zuen lurra bat, vamos, mateula lija gara. Eta ezin da, ez pasamopa, ez fregona, zera, hile guzti kentzaizkio fregonek, eta eskoarek gastatu jo. Eta, claro, ba orduan, etorri zen Jaurlaritzatik, ba, tarteka, ba, ez igual sei bat dira behin hola, etortzea ikustea, ber, garbi txukun dakam. Eta etorri zen, da bestuari joa, ba, klar, ni han egunero, zen joan, a ber, nik hau ezin dut, ose, eskobakin lehrrin da bukatzen, hau txea guztia arrotzea. Eta, ba, baina hau ez dakitzen dekin, zen, bueno, bia, utzi nion, mopa, fregona, eta zen, asistatxe zu, eta ber, zir. Intzun, abatzen dut, eta handikan aste pare batea osan zera, bueno, ba, kontotu geha hanka sartu dugula. Eta ega mango dugu makina bat, aber lija hoi pixka kentzu zaion, orduan bain tarteka, lau hile betetik behin edo, etortzea bat makina batekin, pixka kentzu jo, baina alare ezin da pasan bupa, eh? Eta orduan, ba, bai, pentsatu zuen, ba, sartuko zuela pertsona bat, eta gu etortzea hastian bost ordutako. Osta, etortzea bost iralian, bost ordu pasatzeko aldarelak garbitzen, eta gero aparte, egin behar du jarrizkile beste lantxo batzuke bai, ba, jornada erdi joi betetzeko, ditzen. Bost ordu hastian, eta gero egin dira kontratu bat, bost ordukoa eta festibotan, baina festibok dira urte berriuna, egu berriuna, aste santu, bere kontratua da hoi, bost ordu eta festibua. Eta gero, ba, beste bajan bat baldin bat dago beste komisari batea, busare amatu edo beste batek itiula irbandetan lana, busare nahitea, orduan, ibiltzea, udara iritsikoa eta ibilikoa emendikatea, klar, ordezkapen guztik inezinik. Baina kontratua, osea, ari arerek bai ez dakala greba, eske jende hoi ez dago ez da afiliatuta, ere, eske nola ingo be greba, ezin da, eske zinezkoa da, horre, oin zai ezin da, egon. Eta uain ondoren sartzean jende guztia, hola sartzea. Estilo hortan sartzea. Bai, ba, beharra daukan jendia, osea, ez ezin di jola esan ez errei, eta, klaro, ba, orduan esaten jen guztia, bai, horre, nola ibiltzean, nola ez da gauza bada. Bai, hori... Hori zan, eta gero zer non... Ah, bai, bestia zan, nolako harremana daukazuen han lanian aidianekin, lehen aipatzen genuen hori ez, egoiliarrak, senideak eta horrek zertan nautzen duen, ez du? Ez dakizue komisaldegitan da epaitegitan zaudeten ean, zuen greba oztopatzen saiatzen dian, edo alderantziz, nola betiko babesa... Bai, oztopatzen ez, babesa, bai, minimo, a ber, pila bate ez ditut esango, ahi kegitxego alduen, ahi dia keja eta keja eta keja, eta argazkik ebiatzen joe, amra, arratoiak azaldu dira, eske da, ba, gotza bat, osea, etorri zen, limpizia estorten egia itea eskatu zigunean, basurak ez pila bat, zeon, orduan kamioi bat etorri zen, basurak ematea. Eta, gara, altxazituen ean basurak, atera zian arratoiak, argazkik eta zituen, baina, bueno, berdin da, geho, tipo bat etorri zen, handikan aste betea, jarrizun zera bat arratu jantzako kola moduko zerbait, eta denakan segitzea dut, eta bera izateia, ba, aguantatzeko alduen bezala. Han, eskez baita zarra nian bezala jute diala familik, edo kanpoko ez ikusteula, eske, guat dena atia morrenek elitzea, eta esate bebi da zuek, guain, beha jabetze dia, behataz ez diala ez zertaz arduratzen, eh? Osea, ez diala preocupatzen gutzatez, baina hain gantikane, hortaz jabez edia. Ze gaina, servizu minimoak itxitu nian, komunetan, barruko komunetan, ezin dut jarri ez papera, eta ez jaboia, eta ez errez.
Bueno, behar da biltza, komuneko bera behar gamategu, eh? Ez, guk ezin dugu jarri. O behar hartze du almazenetik, nahi baldin badue, edo estela behar hartze du, edo hor da biltza, nahi gu. Eta, klaro, hor bai emategu, asira bat egin ematezun, nahi teite gendula guk. Eta, klaro, baina, bueno, gero jabetu dia, ba, azkenian da, estrategia bat, behar nahi duena da, gu enfrentatzia behaiekin, eta ertzainakek gure kontra jartzia. Hala, kanpoak ore, eta ez hor alde hortatitan, ez. Nik uste ez ez, eta beak baina ikusi du gero limpieza estrolinaria itxakun ginean ikusi zuen ze pasadan, ikuste gu ezen bat kaja edian jartzen ez da inuna saltzen, ez duet pauso bat ematen ez zertako, orduan beak ebaia esatzen gu, osea, guan ja, ez da okurritu bera, osea, bukatu arte, lortu arte, osea, gu ja aguantatu dugu, ikasi dugu hemen ze inberra da, venga. Bueno, hortxe. Eta zergatik uste zu ez dezuela goitik lortu akordioek, luze di joa, zuk ze... Zer destako zen, esan izan zuela kolektibo txikila zeatela, ba, egon horti ba, gala. Kolektibo txikila gea, emakumea gea, gehienak emakumea gea, eta gero gainetik ikuste due, ba, bueno, hemen garbitzaile pila ba gaude, eta guk lortze baldin badeu hemen, ba, berdintzia kale garbitzaileekin da, jo, ba, igual emakume pila bat altxako dira hor atzetikan berdina eskatzen. Azkenean, lanpostu berdina da denontzako. Eta, klaro, horrek berdintasuna bai, baina, klaro, jain beste berdintasun ez dakit konbinitzaigun. Bai, bestetzako ere du, ez da, izateko ze hori. Eta zuentzako, Aitziberri gauza bia galdetu jot, Bizkaiko greba, bueno, eredu izan da, horri buruz hitz egin dezue, zanet, ez da, ba, sektore bea-bea, ez da? Ba, ez da, bueno, ba, gehien bat, jabetze gehalako guria de emakume lana dela, eta ikustegu edela, pues, hori, badala, ez da la soldata bat, osea, ba, laguntzatxo bat bezala, zuek esatzen zuen bezala, ba, guke garbitze dugu eta guri plusa adibidez, kalabozo garbitze batik ez dugu egon hartzen plusikan. Eta jarrita dazke kartela batzukan, sarreran, ba, sarnantzako, ba, zer neurrik hartu beharra dazkan, edo tuberkulosi santzako, zer neurrik hartu beharra dazkan, baina gero dirutan ez dugu ordaintzen. Eta gure guain arte, irutu zaigu gure lana dela, ba, komisarien, ba, dena garbitu behar dut, eta ez da baina, gure guain jabetze geha, ber, nire kontuatzen nahi, hogeita hiru urtean, zenbat kalabozo garbitu ditut nikan gratis? Eta nire aurrekoak, zenbat kalabozo garbitu ditut gratis? Osea, guk komisaldegi batean gaude garbitzen, osea, ez gaude, beste toki batean handago, hoi, eta bere arrisku puntua dauka, eta gaina, oso gauza desagradabliak tokatzen zaizkigu garbitzea. Eta biltza plusei lortzeko, ba, argazkik ateatzen. Ba, ze tokatzen zaigun, argazkik ateatzen. Eta ez da denbora asko tokatu zitzaidan gauza bat, oso desatxi gina, eta argazkia gutxi ginean elako sindikatuai, esatez duen, osea, eske, ba, genekin kalabozoak tokatzen zitzaizkik zuela garbitzia, baina ez genuen uste olako gauzak tokatzen zitzaizkik, eta usur bai. Ba, bueno, garbitu behar dugu, ba, nire lana bat, noski baiet, baina bere, ba, onartu eta ez, ba... Rekonezituta. Pena merezi izatea, gutxin ez guak garbitu beharra, eta? Azkeneko honezkeo, aberre. Bai, usatzen egia. Pare bagaldera. Bizkaiko aipatu deu, baina Gipuzkoan ere greba gehiago dira emakumeenak. Horrek indarre emateu, zenet, zuena gaina oso kolektibo txikila da. Bizkaiko aipatu deu, baina ia hauek dira zaudeten, animoak altxatzeko balio duen, ikustia, ba, bueno, zuen oso oso kasuistika berdineko... Seguraski itzengo bagenu greban gauden guztik, seguraski gauza pila bat eukiko genituzke elkarrekin ba, kontuatzen zela antzekoa diala. Ba, ni adibidez, liburua irakurri nunean zure liburua, eske jabetzen ditzen goza pila bat. Eta, esaten, ba, gu ez zela, ez gara kontuatu guain arte
plusikan behar genuenikan, eta gauza pila bat, oza, eta hor dazkazu gauza pila bat, emakume izateagatik itzalita dazkazula, baina alako batean esatezula, ja, nik ez dut ez arpentsatu baina honen gati, baina nik hau sufritu, eh? Hoi, pasatzen zaigu, eta itzengo bat genu, segura eski hor gauden guztik, gauza pila batekin nongo ginak, nik ustez. Bueno, zoritxarrez, oendik denbora dukate, itziten azteko, ze grebak, emate, oendik aluzeak emango bela bi grebak, eta hortarako balio baldin mau behintzat, ez da gaizki izango. Ez geha gehiago usatuko, eskerra emango izki jogu nekan egire. Nik ez dut esplikatu epaitegitakoan lana, baina berdina da, eh? Baita ere, ite due, gubezelaxe ofizinak eta tokatzen zeskile, eta baita ere kalagozo dazkate. Bazi hori tokatzen zeia kalagozo ikitea. Gertatzen da, ni nire etikan hasten naizela, baina berdin-berdina da horregatik daude elkartuta, eta baina haike bai daude gubezelaxe enpresa berdinean zako ite due lana. Ota marra esan degunen dena batean. Eta beste gauza bat. Gugea, Gipuzkoako komisaldegitako langilea kontatu genitun 2018, baina jo dezan 40 gala, ze justu-justure ez dakit. Greban gaude 24, eta epaitegitakoak dira 24tik 30ra, eta greban daude 6. Eta dira, osea, hola, unas campeonas. 6 bakarre dira, ezta? 6, baina, bai, bai, bai. Bueno, ba, eskerrik asko da noi. Etortzeatik eta espero dezagun, ba bueno, seguru nago, hauek esan dakoak balioko duela. Behaiei aurra tiratzeko eta guke ba, begileak irikitzeko. Ba, hurrengo arte, eskerrik asko.